hau Euskaltzaindiak aurten atera dauen liburua da, Sarako azokan aurkeztu dauena. Egilea da Itziar Madina, eta honek egin dautesia Einaute Etxamendiren narratibari buruz. Pabeko Unibertsitatean egin dautesia, eta hau da horren egokitzapena. Ze dauka interesgarri liburu honek? Hain zuzen ere, aztertzen duela Einaute Etxamendiren obra narratiboa aldi luze baten, hasi 1974an eta bukatu 2011an. Ze ezaugarri dauzka apur bat interesgarri edo atentzioa ditzekoak Etxamendiren narratibak. Bueno, alde batetik oso poetikoa dela esango genuke. Nik uste saiatzen dela herriari, bere eskualde, nekazal eskualdeari ahotsa ematen, bera, Baixenafarreko mendialdekoa baita. Bere narratiban ere aurkituko dugu 60. hamarkadan, iparraldean sortzen den mugimendu euskaltzalea, abertzalea, badauka horrek ere bere isla, eta badauka ere isla, azken aldian, nolabait, Ipar Euskal Herrian gertatzen ari den fenomeno bat, eta da, hain zuzen ere, barnealdearen ustutzea, emigrazioa, kanpotik jentea euskarari jakin gabe, eta turista bezala, erretiro hartuta edo bizitzera joatea. Eta osagai guzti horiek ikus daitezke bere narratiban, ez? Gero, nola izan da konsideratua euskal literaturan Einaute Etxamendin? Kontuan hartu behar da, lehenbizi Einaute Etxamendik ez duela euskara batuan idazten. Einaute Etxamendik idazten du, behe nafarreraz, euskalkian, modu zuzen baten, baina nola baitzateko ez euskaldun alfabetoari begira. Hala eta guztiz ere izan du bere ibilbidea eta hainbat sari ere jaso ditu, eta bat aipatzekotan, 1987an, okerrez banago, Irun saria ere eman zioten bere eleberri bategatik. Beraz, alde horretatik, liburu fina da, errez irakurtzen dena eta oso gomendagarria.